askotan haizea kontra dute, baina beraiek ausardiaz eta beldurrik gabe aurrera egiten dute eta euskara den erabilera txertatzen dute beren egunerokotasunean. Eta hori txalotzekoa da. Belan taldean eta dugu bai euskarari elkartean, elkarteko helburuekin ondo lerrokatua dagona, eta bueno, esango nuke euskararentzat espazio berriak esploratzea gustatzen zaigula. Bertako dotokiko enpresa izan gea, bai, bidarten jaio ginen, baina bueno, geho Donostia ere etorri gea, eta adimen artifiziala, ChatGPT eta guain dauden aurrera pausu guztik egia da, gehien bat bueno, anglizismo zeta daude eta inglesezko mundu bat da, baina gure lurralde hau da eta gure elkar komunikatzeko, elkar ulertzeko hizkuntza euskera da, ez? Eta posa hondi zen, zure aski duela 10 urte inoiz zuen espero, ba, hemen izango ginakenik eta gainera, pues pozik, lorpen hondiak egiten ari galdako. Da, 23 urteko ibilbide baten rekonozimentu eder bat.